Bueno, a ber, nik sortu duten materiala da, ba, logika lantzeko mekin, ez da, ni, ba, bueno, pixkat, ba, bloke logikoen antzera, baina beste zaugarri batzuekin, ez da, nik sortu ditut kamiseta batzuk, eredua atera dut internetetik. Hemen dago, ba, hori, izango zen kamiseta, manga motza, handia eta txikia. Kamiseta manga luzea, handia eta txikia. Vale, eta gero hauek egin ditut, ba, goma eban, hau goma eba da. Eta egin ditut, ba, hiru koloretan, urdina, berdea eta horia. Ere egin daike igual, ba, zeakin, kartulinakin edo hola. Bueno, nik, ba, goma ebakin egitea pentsau dut. Eta gero, handia eta txikia, manga luzea, manga motza, eta gero gehitu diet, ba, botoia. Bi botoi, hiru botoi eta lau botoi. Vale, eta gero, bueno, botoiak ere igual izan daitezke koloretakoak edo igual forma desberdinak eta hola, baina bueno, nik utzi dut botoia normal, ez daukate ezaugarri gehiago. Eta gero, atera ditut internetetik ere, ba, ezaugarriak. Ez da? A ber, hau da, papela internetetik ateratakoa, gero hauek egin ditut moztu, hemen daude plastifikatuta. Hau eskuz ere egin daiteke ez dakit. Ni ez naiz oso abila margotzen eta hola, ba, hiru ezaugarri. Urdina, zuria, berdea, bi botoi, hiru botoi, lau botoi. Handiak, txikiak, manga luzea, manga motza. Eta orduan, umeen lana zein izango da, ba, kamisetak ordenatzea. Eta horretarako ukiko dugu pertsa. Dakit ikusten da, horrela, pertsa. Pertsan hemen jarri diot hau. Hau jarri diot ez da. Hau ere da kartulina zati bat plastifikatutakoa. Gero peruko ipini diot hemen, itxasteko gure ezaugarriak. Eta hemen jartzen ditugun ezaugarrien arabera, hemen, ba, umeak inbiar dute hemen jarri dagokiona. Adibidez, zorre zara, adibidez. Kamiseta urdina, bi botoidunak eta handia. Ez da, ba, orduan hartu behar dute urdina, bi botoidunak eta handia. Ez da, horre, bat eta bi. Hemen kortxetakin josi egin behar da, nik ezken lotu egin behar da, baina ezin dut esku batekin, kortxetakin. Hori izango zen, bloke logikoen antzekoa, logika lantzeko umeekin. Eta gero adibidez, bere ipini ditut hauek ezezkoetan. Eta adibidez, izango zen beste adibide bat. Ezakit, baina izan beharrean, ba, horiak ez direna. Ezta, horiak ez direnak, bi botoidunak, handiak. Ba, izango ziren ere urdinak, eta izango ziren ere bai, ba, berdeak. Haber, non dauden, hau bat, eta hau bi, horrela, denak hilara. Bai, kortxetakin, helduta. Bale, eta hori, ba, horrekin logika lantzeko. Hori da, nik sortu dudan materiala.